www.sacramento.com. Esan behana ganau pariekin, biru jotezian, biru ganau pare, ben karruekin, ben urdiekin, da kriston zakarpiliak handigan ekartzen zituzten. Bastante ekar zituzten, hori akordatzen daiz, ontxara urte asko estia da gainea. Belarmetak erresa, jartzen zuten, estaka bat, ondia, estaka agarrak inola sujetatzen zuten, josta zuten, zijo gelitzen zen. Eta gero belarra bitzen zanean, azpilean jartzen zuten zakar antxeku gapuzkat, eta gero zu bota eta gizona gainean zanpatu. Buelta guztian jarri, meta gora, bota belarra, eta gaineko zanpatu bueltan jarri, meta egiten zian. Eta puntan gero jartzen zuen, holako zaku puzka bat bezalakua, lau puntako alitzek ezela sartu, ziririen, eta zea bat, kable bat, hemendik beste bat, eta horra beste alde beste. Laua kablea hola jartzen zizkidon guti bera. Bien lotzen zizaion, arregia bastante kargakua. Eta aiziak, goienea ez zizaion, toldo puzkua, antxe konserbatezan behi hartan, arregia jezujetatzen zuen da. Harik ez zu meta ekan azte jote zinen bitartien. Oidan, geuak entzen duen, eta ja meta ekartzen zen duen etxean. Genialien oso zartzen zan barrena. Tapatu gabe zintzen duen, puntalegi egin da jarri bertin zuen arri tapatzen.